Bueno, azteko eta behin esan zalantzak eukitzea normala dela, danok bezala eukiko ditugu zalantzak. Baina gero sartzen zarenean, konturatzen zarenean, zure eguneroko lanak hainbeste laguntzen dula ingurukoai. Ez bakarrik laguntzen diozulako, daukan min hori konpontzen, minean farmako bat ematen, edo laguntzen diozulako daukan tumore hori pixka bat kontrolatzen eta hortaz suerte baldin badugu hortaz zaintzen eta guztiz osatzen. Badaude ere osasunaren promozioa. Paziente hori datorrena galdezka, zailtasunak ditut haurdun gelditzeko eta nola lagunduko diozun. Edo beste paziente bat, pixka bat denboraldi txarro baten dagona, depresio baten sartzen ari dena, eta ere lagunduko diozuna buelta bat ematen, aurre ematen bere eregorei. Azken finean, bai medikuntzan sartzen garen danok eta baita erizainok ere bai, promozionatzen dagulako osasuna anbito guztietan. Orduan, zalantzaiok eukitzea normala da, baina ze esango dizut, lasai egoteko, lortuko dezulako. Zalantzak eukitzea danen pasako zaigulako eta esperientzi onak eta txarrak eukiko dituzulako edozein lanetan. Baina seguru, paziente batek eskerra eman dizula, musu bat eman dizula, besarka bat eman dizula eta esan dizula, mira, eskerrik asko, zuri esker lortu dut hau edo beste edo hainbat, hori izango da eraman dezakezun gauzarik onena. Momentu txarrak egongo dira, danetan bezala. Baina seguru, eramaten dituzun horiek, beti gordeko dituzula patrikan. Así que, zalantzari gabe, sartu zaitez medikuntzan edo erizaintzan, ofizioan edo odontologian, ambito sanitario honetan, porque hoi benetan oso polita da. Niretzat hemen egotea zuei pixka dirigitzen eta laguntzen da gauza oso polit bat, porque ni egon naiz horre bai, eta orduan nik ere eskertu nuen bere gaiaren hitz egitea ni bezala zalantza zeukaten askorekin. Ez hori bakarri baita mirrian ere bai, gero azterketa guztia egin da gero eta erabaki behar dugunean edo endokrinoa egin, edo kardio egin, edo zirurgia traumatologika egin, ondo etorriko zaizue, bertan lanean dabiltzaten guztiekin hitz egitea. Baita ikasleekin eta baita bertan lanean dabiltzenekin. Niretzat hau da oso erabilgarri ikusteko ere ikaslegoak zer behar duen, nondik gabiltzan, nora joango diran, eta gainera ere laguntzeko erabakiak hartzeko momentuan nola jardungo duten, ze lagunduko diogun, Leioan ikastea, Donostin ikastea, euskera, ingelesa, nun aterako nahi zen, ezu kirola egiten jarraituko, edo ezingo festan atera, laguntza hori egitea ikustea ikasle hori izango dela beste dozen bezalako ikasle aparta, niretzat oso erabilgarri izaten da. Esan, etxegun dakan gauza honetakoa dela praktika danak osakidetzan egiten ditugula, aligaia paziente guztiak osakidetzan egon daiteken paziente edozein tratatu ahal izango dugula. Eta beraz, ikusi dezakegula gauza oso simplenetik, gauza oso larrira, istripu bat egon ostean, paziente horrek grabe baldin badauka eta ospitalera baldin badator, zure ikasketen barruan paziente hori ere ikusi alingo duzu, ubin nola atendatzen duten, urgentzitako lankideek nola salbatzen duten bizitzari. Orduan, osakidetzako guztizko jarraitasuna edo koordinaketa hori oso aproposa da nik uste UPV-ek dakan bentajetan. Aldi berean esan, irakaslegoa garala osakidetzan parte hartzen dugun langileak. Nik baliteke gaur goizean ematea, konsultan pare bat paziente ikustea, tarte bat ukitzea klase ematera juteko eta gero jarraituko den nire konsultarekin. Horan, konpaginatu ahal izango dut eta beraz irakasle bezala ikasleari eman diozaiodan informazioa askoz ez erabilgarriagoa da edo askoz ez eguneratuagoa izango da, izan ere praktika klinikoa eta dozentea nahastu ingo ditut. Horan, osakidetzako langile horiek dozentzian sartzen garena UPV-ek dakan bentaja da, esan bezala, hortxe gaudela, baita klase teorikotan eta baita praktiketan laguntzeko.